Gaurko gaize, patrosinetan dau neure dramik. Autobuse galdu neban, eta atzenengo autobus esan. Eta gero junbirri nintzen juerganen motorrabo. Baina bueno, porque hau lestiki Bilbora? Ez dut nahi horren buruz berbai. 3 ordu Bilbora altzen. Pingani jotik preguntataztie, ia zer dan motorrabo. Ez baukezu ez ba, zuen lagun taldi nola nitz batzuk ez tekiena logikari da zentzurik, ba hori da. Motorrabo da, ez tekezu nintzelan junda, ba orduan te buskas la vida. Aldau isen autostop, aldau isen taxize, aldau isen oinez, aldau isen bizikletan, da, esateko bodu bat, baso zelan helduna. Ez dakitu lehertu dan. Aitxain, eske pestaina ataskau izate. Ai, ama. Ai, Dios. Así que, mugi, erabili txartel bat, asko ordaindu barik, tititititi.